Bai, nola urtien behin, festa hau arrakasta handia daka, pentsatu muga egiten du Oiartzundik, gero Lesaka, Arrantza, Zubieta Labaien, Guizuetan, eta egun urten behin egiten dugu langa zabaldu, baimena gabe, eta jende egiten du aprobetxatu. Daramagu denbo asko euri gabe, eta atzo trumoia jozun, eta pensatzen nuen gure patroia San Agustin normala izaten da euria egitea zaretik. Hau da lekua euria gehi egiten duen estadun, ez? Hau, eta gero Grazalema. Eta euria botazun, hau txaken duzun, eta hauan ikusten duzu bezala eguzkia dator, eta ber jendia oso lasai eta disfrutatzea, eta bakarrikan eskatzen dugu ingurua errespeto handia, zergatik oloko lekua gutxi ikusten da eta pena merezi du, zergatik txoko hau esaten du bezala una joya. La pregunta del millón, Goizueta edo Donosti, non gaude? Gaude Nafarroan. Hau, naiz Donostiko udaletxeko finka izan, gaude Nafarroko lurran. Guizotoko hau da, Guizotoko auzo bat.